musikak kutsu magikoa zuela zioten. Batzuetan sendatzeko, jendea alaitzeko, edota herriaren oreka lortzeko erabiltzen nuen zutelako. Amelie, heldu egin zenean, bere herritik alde egitea erabaki zuen mundu ezagutzeko asmoz. Orduan, etxetik bidaiarako ezinbestekoak ziren bizpahiru gauza hartu, eta joan baino lehen, herritarrak dantzaz eta musikaz agurtu zuten. Eta oso gauza handia iruditu zitzaion bere betiko herriarekin konparatuz. Amelie, sauen arreta musikaren bitartez bereganatzeko herritar musikariei laguntza eskatu zion.
eta jo bezain pronto xagoak agertu ziren. Hau ez da musika! Musika zer den erakutsiko dizuegu! Aserturi bere taldearekin hor batean jarri zen eta haien musikarekin kontrastatzen zuen beste bat bilatzen hasi ziren. Herriko plazan, zin antzeko batean bilakatu zen. Amelieren taldeak berriro ere beste musika estilo bateko abestiarekin probatu zuen. Real
Baina xaguek aurrekoan bezala segituan erantzun zuten beste kanta bat abestu. Estilozuetik joarren, ez ziren kontoratzen dene justamente zuten. Eta horrek bat egiten zituzten. Orduan, amendien, Errikoen eta xabuen harriturik begiratu zioten elkarri.
zergatik ez ditugu bakoitza gure musika tresnak alde batera uzten eta ingurunean aurkitzen dugunarekin denok batera abesti berriak sortzen zen.
orain ikusten dugu antzekoa da, baina badakizu horren izena? Tronka entzuten da hortik. Jon, a ber, nola bizena zuen instrumentua? Tromboia. Tromboia, eta ber nola handitzen dugu. Bueno, orain, jarraitzen dugu, hau ere aurrekoen antzekoa da, baina aintzezkoa da, baina badakizu horren izena? Sigur esaten dute? Horrela da edo? Zeharkako txirula, eta ber nola... Vale, orain, beste instrumentu mota bat. Ezagutzen da? Hau ezagutzen duzu, Bueno, arrazo daukate edo zer? Elektrikoa dira. Gitarra elektrikoa, bi gitarra mota dauzkagu. Hau, esan duzu? Hau elektrikoa, Eta hau? Bat akustikoa eta bestea elektrikoa. Abertze desberdintasun daure. Hori elektriko izan da, eta beti bestea, entzoko dugu. Bi gitarra mota izan dira. Zer gustatu zaizuela gehiago? Lehenengo bigarrena. Lehenengo asko ikuste ditut, Alere biak gustatzen ditu, Orain, inguruan asko ikusten den instrumentu bat ikusiko dugu. Honen izena zein da? Badakizue? Ekitixan diote hortik, errazen dagoate? Bai! A ber, entzuko dugu. Txalo bero da. Jaione joko digu beste abesti bat. Beste abesti joko digu. Lesakako inanteria, aurretik entzun duguna. Hemen, beste instrumentua daukagu, honen izena, panderoa diote, horrela da. A ber, nola da, ze abesti jotzen diguten.
Aloha. Bueno, eta bukatzeko, hasiak gaizua atzean utzi dugu, baina garrantzitsua izan da bukatzen lanerako. Bateria, oso ondo, bateria daukagu, Bateria dago, bai. A ver, yo... Bueno, asko egin zait, gordetzen saiatu zaigu, baina teklatu ere bitaukago. Bueno, esan dituen bizena, baina nola bizena honek? Nola? Piano? Oso, oso. A ver, zerraio digu. Mila esker ikasle guztiei, irakasleei eta ikastetxeari aukera hau emateagatik. Espero dut hori klase izana, gu oso ondo pasa dugu, eta agurtzeko euritaka bakoitzean abestia joko dizuegu. Mila esker guztiei. Nahi baduzue, jotzen dugu bitartean, dantzatzen baduzue, gurekin ondo pasatzeko, eskertuko dizuegu. Animo denak, Adera zute. Animo, eta!
ez zaio, jo, astindu ez, jo. Astindu ez dela gauza bera,